Musiko batek eskuan izan, oi dituna pentagrama, eskultoreak laztantzen ditu, harri kanpoak zaparna, bersolariok itzari egin, oi dizkiogu laztana, ta pintoreak bere eskuak, akuarelari emanak, gauza gehiago ikusten ditu, irudimena daukana. Irudimenak mundua pizten, baitu nola suak kea, ta hola doa beti aurrerantz giza bere onkatea. Antzi dezagun tradizioa, antzi modernitatea, asko pozten nau gaur ikusteak, ene entzule maitea, historian zehar isildutako emakumeen artea. Azken bertsoa kantatuko dut, zuek denak agurtzeko, eskerrik asko Maria Pilar sentitu gara etxeko, eta zertxo bait esango nuke, zuek denek oroitzeko, zuen lagunei esaiezue ikustera etortzeko, erakusketa eder bat dela ikusi gabe galtzeko. Eskerrik asko etortzeagatik.